Arrastion dan hori. Eskerrik asko eta ongo etorriak sari banaketara etorri zarien guztioi. Seigarrenez, Arratiako Udaleman Komunidadeko berdintasun zerbitzuak beldur barik lehiaketa antolatu da Arratian. Helburua, indarkeria sexista prebenidutea da gazteen artean. Eraso sexisten aurrean, neska mutilak jarrera aktiboa izatea. Aurten, 7 lan dugu Arratian, eta gaur ikusi eta saria emango dugu. Gure partetik esan, jarraitu egingo dugula desberdintasunak eragindako indarkei aurre egiten, gizarte justuagoa lortu gura dugulako. Ekin beldurbari jarrerari. Ze polita, txoine, liatu, bai. Ze polita, zure hitzak, zema jende, sakabanat, bai, hola, lekua dut, arrun zatik denak leku berdinean jarriola, sakabanatuta primera. Oso ondo, okupatzen, leku guztia. Bueno, suposatzen dut denak, parte hartzaileak, ze urduritasune, hemen. Bueno, aurten, maila izan da impresionantea. Boa. Eta horregatik, gu berez gara Donostiko zinema jaialdiko epaileak. Yes, all right. Baina gaur, Arratian ikusita nolako maila zegoen, esan digute, juntzaitxe ez zuek zariak ematea Arratiara, eta esan dugu, nola ez, ba. Yes, all right. Eta horregatik etorri gara, gainera, bueno, ikusten dezuten bezala, gure jarreraren nahiko beldur barikekoa da, ze, perfecto, eta orduan hau da ere landu nahi deguna. Bueno, ez dakit, igual hasiera eman beharko diogu ja bideoa, izaren ez da hemen luzatuko irrikitan egongo zeate ikusteko, bueno, bakoitzak beria ikusi du, ez da? Bai, zuena bakoitzak, bai, klaro, oso ondo. Eta bestenak igual ere, ez, dakigu. Bueno, guri, orduan hasiko gara, lehenengo bideoarekin, eta izena esango dugu, gero ikusiko dugu, eta gero joango gara ja pixkat simposiuna egiten, estena azterketa bat egiten. Orduan, lehenengo izenburua, Areatzatik, dator? Areatza! Hortik daude, ba. Oso ondo, Areatza, oso ondo. Eta izenburua da, Komuneko Zulotik. Hemen ikusiko da, argia itzaliko da, dena super festival,
Zoragarria. Zoragarria. Nola hor ispiluekin dauden jolasak, ari gara alde teknikotik, zen esan dizuegu gugatu zela, Donostiko zinema jaialditik, ez zaitela teatzen, baina gero ere edukia, komuna, metafora hori. Mira, horregatik ere, ideia bezala, iruditu zaigu, hau da pixkatu laundia, baina orduan, edozein gauzala beldurra sortzen dizutela, idazten dezu hemen, agertu dira hor, itxura fizikoa. Zi ondo labur bilduta dena, bakardadea. Bakardadea, gogorra da. Irainak, mutilenak jartzen zuten, orokorrean baino mutilenak, komunean, mesedez, Eta, orduan, oso esaldi politak zeuden hor, aske, ero eta bero. Utzi pakean, ez da. Guzti hori orduan, zuek, olako mobida baten aurrean zaudetenean, komunean, hartu papera, idatzi, eta jun botatzen, komuntzulotik, zuen movida guztiak. Baina erabilita ez dagoena. Erabilita ez dagoena eta kontuz egero izan behar duela papera komunitek bera dijoana, Zen badude batzu jartzen duela toallitak eta horiek ez, porque atazka. Orduan, zuen beldurrak geisteko egiten duguela sarraski batela komunetan, hori ez. Bueno, oso ondo, oso polita, niri asko gustatu zait. Eta batez ere, esaldi hori, kaleak eta komunak bebai guriak dira. Zeren egia da komunetan batzutan, arrisku pilaruan, komunetan ere lasai ibili nahi dugu. Osa, pixa egin nahi dugu, lasai. Bueno, pixa ez da nahi ere bai, baina lasai. Bueno, ideia hau komunaren ingurukoa, izan da, ezke orain, fotokol bat daukazue, badakizute? Orduan, igo behar dezute honera, bideoa egin dezutenak. Nik izenak esango ditut, oi, que movida, orain igo behar dugu. Bueno, venga, ba. Abizenak ez ditut esango zentzue bakizu edo notzeaten, ez da, orduan, izenekin nahiko, ez? Izaro berriro, beste Izaro bat. Kenare, Lur, Martina, Libe eta Maia. Igo gora, bai, txaloak, hola, zutsuak, txaloak, bai. Pasatzen, area, zorionak, benetan. Oso polita, mikrofonoa utzi behar dugu ez zerbaiterako, izkinera, lasai. Gukin goi. Mugituka hau izan da presidenteak hitzeiteko, eta klaro. Bueno, igual, zuk uste zuen sartzen dela, hemendik igual eroingo da. Azpian utzi. Igual beraka, bai. Hau dena da, deitzen zaio, mila esker. Presidente. Ya está. Ja, eski izena, bestela esango nizuke, izena mesedez. Miguel Ángel, asko zeo. Miguel Ángel presidente. Miguel Ángel. Venga, bueno, orduan, argazkia. Bai, zuekola, bai, beratzea, hombre, ezkera, beste aurpegi bat eta oso ondo. Zoragarria. Bueno, jatea dituzue, prensa guztiak jatera du, bai, Arratiako herri guztiak. Deiakoak. Bai, denak, bai. Zuek zerbait esan nahi dezue, kontatu nahi dezue zerbait. Ondo pasa dezute egiten? Bale, bai, ez bai dezue gehiago kontatu nahi, ez dizuegu gehiago galdetuko, porque batez ere eroso egotea da helburua, Ba, guain jetxin behar dezue. Bueno, nahi bat dezue, bai. Bueno, mila esker. Zoragarria. Areatzatik. Eta orain, beste bideo bat ikusiko dugu. Laburmetraia, bai. Hau dator Bedia herritik. Bedia. Ez da zuena. Ez, Dios. Ja, ez da zuena. Orduan, baina, bueno, berdin dio, zeren zuena ere iritsiko da. Zuekin dezue? Iritsiko da orduan. Baina orain, Bediatik, bueno, ingo dugu izena, izenburua, ez? Eta da, postazun Ximaurrak. Osea, arrugas de felicidad. Felicity... Arrugate. Ez que internazionalak gara, esan dizuegu, ez da, gatoz Donostiko jaialdi. Segiarea. Bueno, nahi dezutenean sartu, Postazun Ximaurrak, Bedia.
emakume jaio ginen. Hitz hori betidanik. Greziako antzinako gizarteak baino lehenagotik. Bigarren mailako gizaki izatera eraman gaitu. Itzaletan bizitzera. Emakume izatearen ondorioz, milaka estereotipo jasan behar izan ditugu. Milaka alditan entzun izan dugu. Umeak zaintzeko bakarrik balio dugula. Etxean dauden lanak egitera behartuak izan gara. Beti guapa, eder, polita, edo zertarako prest. Emakumeia kintzua ezin daitekela izan. Sensibleak, lerdenak, kirolean txarrak, ahulak garela. Indarrik ez dugula. Baina hau dana aldatzeko ordua da. Hau ez da egia. Askotan ikusi ditugu emakumeak zapaltzen. Askotan bakardadean negarrez. Gure amonak, hauen amak, gure amak, eta gazteok oraindik sufritzen jarraitzen dugu. Bizigaren gizartean, oraindik gizatasunaren isla ageri delako. Baina aski da, ez gaituzte gehiago isilduko. Gure ahotan zanpatzen ibili diren horiek. Beraien belarriak erne jarri ditzatela. Orain, gure unea da. Berdintasunaren unea. Gure ahotsak entzuteko ordua. Gu ere, edozer egiteko gai baikara. Guk ere, irribarre batekin bizitzeko eskubidea daukagu. Guk nahi edo behar dugunean epaitu gabe negare egiteko eskubidea daukagu. Oihukatu, mozkortu, edo nahi dugun arropa jantzi ere. Gu, gure buruaren jabe garelako. Denon artean, elkarlanean. Gure aurpegian bizitakoaren poderioz marrazten diren zimaurrak, postasunaren zimaurrak bihurtu ditzagun. Normalitatea, baina nik ez dut izan nahi normala eta zuk ez dare. Etzea lakuartalde ontako zifra bat, etzea sartzen trajen, gezurren saren, eroitzeie makina bat, goitik datorren papilla. Mina iten du. Bueno, bai, eske, claro, kendu gabe bai gertatzen da, hola, bai txita ezin daitzen, eta hori txarra, orduan oso ondo azalduta ere. Gero ere iruditzen zaigu, hor ez da gertu baino, arrisku maila oso altu bat eukidu espadadrapoak gora eta bera, probatu. Oso. Zue probatu, jarri espadadrapoak eta gero haikon, hola, kentzen zuten bezala. Zeutean depilazioa. Hola, depilazioa adibidez, baina hola, eta nola kentzen zuten, eta gero, hor dagoen antzezpena, zen berez kentzen dezut ateratzen zaizu. Kauento! Ez baino, ez. Stanislavski metodoa. Stanislavski zeukaten, horregatik da eskertzekoa. Eta orduan da, kendu eta... Hori baloratzen dugu pila bat. Bueno, orduan ja, komentario teknikoak egin da gero, kendu espadadrapoak, kendu itzegin. Bueno, tamainan beti ere, ezin ere egon, ez jendeak ero ez esateko ere, que pesada, baina hor, baina espresatu behar dugu. Bueno, eta orduan esan dugu postasun xemaulak, bediatik, eta izenak, esango ditut, fotokon, etzeate zuek, ez esan diatetzi ala beraiek, bale, basegi, orduan bai. Uxue, Zurine, June eta Olatz. Hemen txeda, bai.
Oso ondo. Bueno, berdin zaigu, nola, ez dakigun oso ondo, ez? Ja, entzun, baina berdin dio, bale, ez? Bai, te da un poco igual, bale. Badirudi ez diala izenak guztiz, baina berdin zaigu. Bendiatik zuen denak bidean parte hartu dezue. Bai, oso ondo. Bueno, argazkirako, a ber, mesedez txalo, osea, geniak, bai, askoze hobeto. Zen, argazkian ere nabaritzen da, oso ondo. Bueno, da zerbait kontatu nahi diguzue? Oso ondo, bai, horregatik galdetzen da, erantzun da, izan daiteke edozein. Oso ondo, oso ondo iruditzen zaigu. Bueno, ya está, jetzi behar dute, ya, bai, bale. Bueno, adio, Urrengo urte arte. Hori da, beldur barik jarrera, claro que sí. Zerbait izan nahi dezu? Ez, ba, ez? Zertarako hainbeste liatu. Oso ondo. Bueno, aurrera jarriko dugu, orain daukagu Dimatik. Dima? Dima. Bueno, zuek ikusiko dezue daola audio-bideo. Ez duke gehiagi, bueno, matxismoaren indarra amatau. Orduan, guain, arreta handia jarri, eta ikusi garen, guazen. Guain, hausnarketarako, zuek? Dime kapoietan dau, matxismaren indarra matau. Danak ataku pau, hemen borroka ez dau, baina asko egiten dau. Orain da, zure garaia, atxera bota jendentzer guztia. Ez utzi, bera bakila, zure eskubideak zapaltzea. Sexu makina baino gehiago da, emakumeak izakia da. Sexu makina baino gehiago da, emakumeak izakia da. Berdinasunik ikusten ez baduzu, dimesten ez da jo dekazakezu. Alaken, ala pikula tu pare, errespetuz duela pikula tu pare. Jo neska hori pertsona da, alaken, alalaken. Neska bat, jota hiltzen da, zure etxean, hilketa matxista bat. Denok, kaleetan gaude, zu, atrapatu art. Atrapatu arte, hori da mezu importantea. Hilketa matxista bat! Zu! Atrapatu arte! Importantena, Zake ikasi dezakegu dena. Bai, eta berriro, hilketa matxista bat, zu, atrapatu arte! Horrekin, ordan. Hilketa matxista bat! Zu! Atrapatu arte! Impresionante. Hau? Ez. Egia esan, audiovisuala, bueno, bai, audiovisuala, nola, bai, baina bideoa ez, bere agotxa, hau, berrikuntza importante bat da. Orduan, oso txalogarria, eta arte experimentala, eta horrek txalo oso fuerte bat merezi du. Orduan, ez da,
ez dakiten bendagon, baino Mikel. Honen egilea Mikel. Hortz hau da, Mikel. Mikel hemen dago? Mikel? Baina ezagutzen zuen Mikel. Bai. Eta norbaitek jarri nahi du Mikelen orde sola, dimako norbait bali badago, eta ez da esateu. berdina izango. Ez. Bueno, gu jarriko gara, porque Mikelek merez... Ez, badak, oso ondo. Ez badakitetzea esan digute, baina zu jarri hor, Jarri ukelelearekin. Eta Mikel entzak. Mikel Antzak, aia. Oso ondo. Eta ez orion du Mikel. Mikel, iritzen zaigu oso ondo. Bai, ja bukatu. Eskerrik asko, Zuk esan, Mikeli. Mikel izan behartzana. Mikel izan behartzana, baina zorion du gure partez. Bueno, ikusi dugu, orain, zuek dimatarrak zeate? Orduan igual bain zuek. Igual bai, Bueno, a ber, izena ere da, oso ondo datorkiona, gure gaurko jaialdiari, ez diozue hor, buelta gehiagi eman, Oso ondo, zertarako ere, oso ondo. Orduan, ikusiko dugu orain bideo bat, eta izenburua da, beldur barik salatu, ez? Ez da hori, ez da bizunik izenburua? Bai, ez? Bai. Bueno, taldea ez daka oso adostuta izenburua. Ez da ezer pasatzen, Hemen hola jarri dugute. Orduan, beldur barik salatu behar dana, denari, baina salatu. Baxe. Zer da elegantea, zenek esan behar dizu hain itxusia zehala, zenek marraztu digu kuadrantea, zein da erotuta, zein da kabala, ilusio bat da errealitatea, eta gizonen bizio bat dena jaraua jartzea, norbeantzak horma bat da normalitatea, baina nik ez dut izan nahi normala, eta zuk ez dare, etzea la kuartalde ontako zifra bat, etzea sartzen trajen, gezurren saren, eroitzeie makina bat, goitik datorren papilla jaten, beldurren aurren, heldu makila eta guazen, pareta mila dauzkeuta gure paren, eta erresa ez dan arren, karetak enduta zaudenen, ai, ez dakizu ze sexy zauden, ze guapo zauden, mozorroi gabe, tartaldek esan dezalape, ze guapa zauden, horren lotxak gabe, estereotipo danak hausten, ze guapo zauden, mundu hau aldatzen, zure rola zalantzan jartzen, ze guapa zauden, ze guapo zauden. Izontasun eredunek izan un action man, zure matasun modelo Barbie bat zan. Generoik genitaletan, egitura mentala da bersartze zaigun gaztan. Horregatik jartze gaitu edietan, da danak die barbitaken telebista talizkarietan. Zaiteztun aurran begietan, Disneyen maitasunaren fabula ipuñonen hasieran, nortasunen banaketan, zugomanetan iman bakoitza bereziegan, nereziketan dauden urrezko esietan, zure kiketak dauzken gezurrariketak, gaire du bezen eukiditen figura patriarkalak, pornografia izan da gure ziketa sexuala, hetero arau honen aizkorak aden ezpala, hau ez da gizarte naturala, da ez du izan nahi, kapitalai alaxe komeni zaio, dominazio sistema berezketan jaio da, testikulo gutxigo eta sentimendu gehiago, gizonezko bezala utzi nahi dut gure jaiola. Ze guapo zauden, mozorroi gabe, tartaldek esan dezala be, ze guapa zauden, horren lotxak gabe, estereotipo danak hausten, ze guapo zauden, mundu hau aldatzen, zure rola zalantzan jartzen, ze guapo zauden, ze guapa zauden, ze guapo zauden.
ze guapa zauden. Bai, abesti hori ikusten da, zeren bideo batean baino gehiagotan oso polita, letra ere entzutekoa, oso ondo. Eta, bai, baina bideo honek dauka, oza, nei alde batetik superheroi hori ikustea, hor, eta nola di joan, eta edozin arazoan aurrean, hori esatezu, hombre, baino asko gustatu zait bukaera ere. Eta da superheroi horrek ere, badazka ere, humanoa da, eta momentu batean esaten du, ontxart ezin dira egun guztian, hola borrokatzen egon, behar da bai, baino, orduan denok gure, bueno, ez dut azalduko, ez dakit, porque bideo egileak hemen daude, eta igual lehen esategu ez dezu zer ulertu. Hau, batzutan gertatzen da, Gertatzen da. Donostin ere gertatzen da. Donostiko zinemaldian, bueno, momenturo gertatzen da. Orduan, zuek zerbait gehitu nahi badezue, baina asko gustatu zait. Asko gustatu zait hori. Ez? Superheroi horren, dijoala hor machismo guztiak detektatzen, Eta, karo, izela momentu bat, esan zula, hombre, neketsua da, hau, ez? Nahikoa da. Bale, nahikoa da. Bueno, jazta, nire asalpenak inditugu. Orain, etxoin, Maialen. Bai, txalo egin dezakezu, eta higo indarro zuen. Maialen, Iñaki, Nora, Ander, Mikel, Aize, Ariane, Ainitz eta Ibon. Osondo. Sí. Apa. Hartu. Bira berriro, ja, total. Claro. Zek jarri, hemen, jarri hola txukun, denak sartzeko, osondo. Bai. Argazkiak itxoen, dago prensa hor, bai jo, nahi dezuna hor. Ze guapo zauden, ze guapo zauden. Ja, zerbait kontatu nahi diguzue? Ez. Hemen ere, ez. Oso ondo, Oso ondo. Claro, ez dute gehiagin kontatu nahi zeren, ja espresatu dira audiovisualen bitartez. Eta ordan ja ez da ere, egon behar hemen dena esplikatzen. Bigarren partea ingo dute urren gurtia. Bueno, bale, barduan jarraitzen dugu aurrera, porque ostirala da, gauza asko daude. Bueno, orduan, Dimakoakin bukatu dugu, orain tokatzen zaigu Igorre. Igorre. Bai, ez da? Opa, Igorre! Opa, Igorre! Igorren gaude, Igorreko jendea, hombre, zuren herritar guztiak hemen daude, bueno, guztiak igual, baina mentxe daude, bueno, Igorre, orduan. Igorrek, bueno, esan behar, nun polikiroldegia badakazute ez da Igorren. Bai, ez? Ba, eskerrak eman behartzo jo polikiroldegia. Bueno, guain ulertuko dezu edena zergatik. Orduan, izenburuarekin, matxitoak uretara. Baina gainea sakonenetara. Bueno, hau ja da nerea, ez dute beraiek esan, baina bai, guazen. Ikusiko dizue bidea. Al fondo. Apira, aliko. Egipto. Zoragarria. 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 Super buen rollito. Hoi da, holaxe da.
zu molestatzen diazu, pues super buen rollito, ala, plasta. Egon behar da hor piztinan eserita txorra bat esateko. Hori ere bai. Hala ere, oso argi eta garbi erakusten du bideo honek ere, ez dala, jendea ez dala juten hor piztinan bat, ez dagoela zai norbaitek esateko zerbait, bere bainadoreari buruz, gorputzari buruz, pues ya está. Orduan oso ondo adierazita, osea, utzipakian jendia, hola. Bueno, ideia hau eta Igorren grabatuta egongo zan, suposatzen dut, porque kabetzeate jungo, bastakindoa grabatzea, hemen polikiroldegi aukita. Orduan, igo daitezela, agerlekoa dago, ni hasiko naiz, venga. Garazi, Andoni, Raúl, Naroa, Eneritz, ¿qué pasa? Maite, Irati, Asier, Nuria, Iratxe, Irene, Nicole, Inés, Oyer eta Carlos. Bueno, denak ez bai, norbait falta da, igual aldakeletan geldituko zan piztinan, ez? Denak ez dira. Baina, bueno, batzuek guztien izenean, ez da? Bueno, oso polita, bai, begiratu gal neri ere oso ondo begiratzen baina, hauze asko gustatzen zaite, baina igual gero nola argazkian atea behar dezuen, hola, pues ara, hola, como superimportanteangoa, zerbait kontatu nahi badezue, ze musigeri egiten da, ondo? Piztina, temperatura, ondo? Ondo, posten gera, Bale, bueno, uda baldin bada dena, ez zuen zergaitik, zer gehiago, jetxi zaitezkete. Ni enrollatzen naiz, mila esker, eskerrik asko. Eta etorri ez diranei ere, zorionak eman, eta esan, haupa, bueno, nahi dezutena zuek esan, iepa. Xupi, iepale, bueno, nahi dezuten, hola. Bueno, oso ondo, orain Igorren, jende gehiago, Igorren zema jende, bueno, Igorreko beste talde batek, orain ikusiko dugu bideoa, izen burua esango dugu, eta gero jaitzengo dugu, itzen behar dugu, Lore Beltzak. Handaude. Ateako zeate gero, porque hauek ere badira... Bale, bueno, gero ateako zeate. Jarri nahi zunean, Lore Beltzak. Lore Beltzak. Sábado en la Tosna, yo quiero bailar todas las canciones que van a sonar. Yo no necesito lo que me dirás, todos los piropos que tú soltarás, chaval, escúchame, no te lo diré más. Si te pasas lo verás, enfrente tú nos tendrás. Mazolteko zibili, aurrean egongo gara beti, edozein erasori, guk hortzak erakutsiz. Mazolteko zibili, aurrean egongo gara beti, edozein erasori, guk hortzak erakutsiz. Emakumea baturik, ez dago gelitzerik, emakumea baturik, goazen aurrera eskutik, tú no determines. Con tu zibilik, aurrean egongo gara beti, edozein erasori, guk hortzak erakutsi. Argi, zuzena. Argia, zuzena, dena hor dago jarrita matxote da, ez? Osa, baiolaz, Kontu zibili, edozein erazon aurrean argi, hortzak erakutsi, bueno, igual textualki, baina, labur bilduz. Hasieran era, tus piropos, ez duela esan, pero me la resbalan edo lako zerbait zan, no? Me la refanfinflan, tus piropos. Osa, guzti hori mezu argiak, oso ondo adieraziak. Dantza, torri, eta oso polita ere. Ez bakarrik neska momentu ere, antxe den mutila guzti horiek ere, la matxitoa ikusitan. Matxito,
muia. Ke, bakarrik zaude? Ze bakarrik, 7 gaude eta, ze bakarrik. Osa, holako gauzak, kontuz, orduan, oso ondo. Txito, kontu zibili. Hortzak erakutzi. Bueno, guzti hau, letra hori eta nola antzestu duten, gaina hori da hemengo gaztelekua, bueno, igo gora, zen luzatzen ari gara. Iraiden, Aner, Julen. Igo. Kadija, Antonio, Estefan eta Aimar. Denak oso ondo, eskerrik asko. Segi, ondo pasatzen duten erabitzen? Bai, ondo. Disfrutatu zen duten? Bai, hori da importantea ere, bai. Ondo pasatzen duten, zuke bai, ondo. Zuke bai, jazta. Denak ondo. Bueno, ikusten bideoan jende gehiago baina berdintzaigu. Zuek zaudete, bai? Extrakzien. Vale. Bueno, bai, fotokol, begiratu area, jarri hola, super interesante, hola, como, guau. Zuzen. Zuzen, hola, eta... Bai? Bueno, ni jarriko naize, bai, zu, Feles, basatoz? Ja, bestekin bueno, gero ingo dugu, bestekin, vale, ja, bala, eske, beste jende hola fotokol. Que guai. Bueno, bai, ez da, zerbait kontatu nahi diguzue? Ez. Hori da, askatasunean egotea. Bidea da bideoa. Bideoa, beraiek, claro, eske adierazpena egiten dute audiovisuala. Ja, da la generación del audiovisual. Hoi, millennials die. Ez dakitzea, baina orduan hitzez, bueno, oso ondo. Orduan, bueno, ja, azkeneko bideoarekin... The last audiovisual. Audiovisual frames. Arratiasman communities. Radio Mini, just point. Bueno, gutxi. Planto. Bueno, izan dut pixkatola beste izkuntza bat. Bai, plankton. Plankton. Planto. Planto edo plantoi? Planto. Hoi da izen burua, orain jarriko digute. Planto. Segi. Hortxe, historiatzu bat kontauko zuet, Mari Planto izeneko neskatzi baten. Adi, Historioa gaitzan da, Planto. Maritanta jorgan joateko gogoitzelaka segon zan, eta burueri 1000 buelta monostean espanak pintau. Hotxik espasetako pañelu ipini, boltzo hartu, eta azkenean etxetik urten zan. Jorgan dia bota zauen gero, egurdiko 12 heldu zan gure Mari Planto. Larra ondo pasau zauenez, urrungo gunean esan ezetaz akordetan. Itzartu zanean, ez jakon hankea takoian ondo sartzean. Baina, ekin da ekin, azkenean kabidu jakon. Alandabe, bere hankasartze handiena, printzeagaz eskondute izin zen. Printzeari asko gustetan jako zen lentejak, txorizo eta morsilleagaz. Baina Mari Planto vegetarianea zen. Alandabe, lentejak preparau behar zauzen printzearen gustoko platera zelako. Baina zer da, zero berreta! Mari Planto gero eta txarrau paretan zen, printzean eskakizunekaz. Gaizorik, deprimi dute, galdute. Ezauen bere jarrera itzean. Baina egun baten, egoerari Plantoin jotzen, eta lau aizetara zabaldu zauen. Bizi zauena, 3 laguneri kontetea erabaki zauen, aholku bile joan zen. Orduan arpeile garbitu, jadeko arropa jantzi eta korrikan urten zen lagunek topetan. Baina honik lagundu beharrean, urrungoa esan ditzen. Zapatakaz, kejauko zara zu! Bitu, nire printzea elegante konsideratzen da eta hola joan behot. Kejauko zara zu! Nire printzari asko guztetan jakoz barazkiek, orduen ordu asko botaten doa soloan.
Izildu zatez, nogaz egongo zara printze bategaz baino beto. Komentarioak entzunde nahaztute sentidu zan. Horregaitik, esperientzia kontetari itzi eta triste bueltezan etzera. 3 gauze bakarrik eratuten jako zan. Printzea, hankaminduek eta bihotz urratuek. Baina egun baten, argi ikusi zauen zetsu liburu izindan oinarte. Printze batek salbauko dauela pentsete bai. Alde batera etxe zauzen errudun sentimendu. Eta Mariplanto, Planto izan zauen bere egoeragaz akaba gurean. Oin gauze politekaz bete, hori bakarrik, inbel zauen. Bizigarri honetan ikasi dago Mariplantok jarrera matxistei planto beten. Bueno, Planto, hau ere superheroi langoko superheroiakin ere hola egiten zula, Planto, bueno, badakigu jarrera zein da, bai, Planto. Bueno, ez dugu esan lemoako, baina, beraiek jarri dute hor, lemoako gazteleko, ja batzen ekiten, baina guk ez dugu esan ordu nahi esate dizuet, lemoatik zetorrela bideo hori, ez? Bueno, jazta, orduan, fotokola eta guzti hori, bueno, ez dakit liburua irakurrita daukazun, Mari Zipristine ez ditu zorioneko galeperrak jan nahi edo, oso politare irakurtzeko, eta, bueno, hortik, ez? Horren oinarrituta. Bueno, lagun horieke bai, jazenean kontatzea eta zate jote, zen zeo beto printzipaekin egotea baino, hori da askotan, hola zu bazauden, dices, hombre, pues ni baldin banago izorratuta, zezu ez, eta horrean, baino, kontu ze, holako. Bueno, a ver, bai, igo daitezela Sara, Aizea, Goizane, Unai eta June, lemoatik. Hortxe daude. Kostata, baino. Oso ondo. Igo, ze polita, indezue, zueke bai, ze muslemoan, ondo? No. Fresko? Bai. Hemen bezala. Vale, bueno, gaur ez du fresko asko. Oso ondo, Igo, primeran, jarri horrola ondo, igual, pixkatarea, ondo, fotokoleako ondo gauzartzen dira. Oso ondo hor, bai, jazta, ikusten da ondo, gaztelekuak esaten du, bai, primeran, ederki, bida zenbat kamara, zaudete, ja pelikula bat iteko modun, ja zuek bakarrik hor. Donostiko festivalen bezala. Donostiko festivalean bezala, egia da. Nahi baizue perfila, aldatu hain perfilez, nahi baizue, hola. Bakite, selfieak eta iten. Badakite, bai. Bale, jazta, beraie bakarrik ere badakiten noiz fetxi eta dena. Zerbait kontatu nahi diguzue? Ez zuek ere. Hauek ere. Bisualki ere. Bisualki, dira formato audiovisuala. Bueno, orduan, orain karo saria, zer igual horren zai zaudete, ezta? Sari bat dago, norbaitek irabazi du. Bueno, eta saria banatzeko, igoko da honera, Naiara Zurinaga dela Igorreko berdintasun zinegotzia. Hemen txedator. Kaixo Naiara. Eta Arrastion. Zuk daukazu hor, nik esango dut, Zuk daukazu hor, nik esango den. Bueno, sentitzen dut ez asko posten naiz. Baina, igo daitezela, saria jasotzea, oaintxe eseri direnak, Planto! Orduan, ja, esan dezakezu. Eta zergatikan jetxean ez gaituzu ba. Bueno, pues ez dakit, baina oain igotzen zeaten, eta jazta, takitxo. Ai, ene! Sorpresa, Ze surprise, Oh, what a surprise! Bueno, jarri hemen, Naiarak emango izue. Hau argazkientzako eta ez dakit oso ondo nola moldatu. Que fuerte, Tiak! Hala, bai, hor argazkia, bai, gu hemen. Bai, zuek, ja, eske asko zehate hola, gu hemen, total, gure tampoko. Gehiago zen nahi zuxabit, deitut gehiago ez dutu. Igual bileretan jarri zuk esan, ni jartzizkizu nahi zuk. Bata bestearen gainean. Bata bestearen gainean, hola, dorre bat, Castellers bat egingo dugu orain momentu batean. Bueno, vale, ez txantxasan. Bueno, eta orduan, igual egin dezakeguna da, ja, hemen hauek daude, parte hartzaile guztiak igotzen bazarete,
Bai, bueno, zuei oso idoio nahi iruditu zaizue, Batek esan du. beste batzuk egin dute, como, bueno, pentsatu gabe gehiegi, gero luntxa dago eta horrela, orduan, da argazkia, oza, telako da argazki, bueno, nahi dunak, igo, mesedez, ez utziola plantokoak hemen hola dakarrik, nahi ararek, baina zu ez, bai, zure bai. Gelditzen gara. Bueno, venga, bai, dena, gurekin. Venga. Bai, ya está. Bai, irabazin duzuen, que fuerte, Vale, nahi ara jetxi da, zuen aki, igual jarren batzuk eserita hor, egin odako gauzak normalean egingo ez dituzutenak, porque ez dizue utziko, oso ondo. Bira, idei. Muy bien, eskailerak ere hemen daude. Eskaileretan. Bai, oso ondo. Ez dago, zentralikatzeko ez da. Bueno, hola jarri dira, badakizue, beldur barik jarrera daukate, eta orduan egiten dute, nahi dutena. Gu hemen. Gu, pixkat hola, ukelelea jo bitartean, zeldet. Oi! A ver, do. Nola zan, do? Do. Hori oso ondo horatzean. Eta hemen ere egin dezakezuela pixkat hola, como... Eta horren argazkian esaten dute, zelako martxa sari banaketan. Oso ondo. Ze guapo zaudete. Ze guapa zaudete. Bueno, ya está, Mila esker, segi. Que txuli, Hainbeste entzun da bestia. Zerrakazue, diploma. Zorionak, Segi egiten urren urterako edo, daneako, luntxa dakazute hor, hallean eske bakizue gai. In the hall. In the hall. Ta hor, ñam. Oso no, disfrutatu dena, jola, lantxa, pelikulak. Patata tortilla. Xufle de lulu. Pila. Maite zaituztegu. Hemendik ara. Eta, bai, juten dian bitartean, gara. Ze guapo zauden. Ze guapa zauden. Ze luntxe derra. Hortakarako txek. Agur segi egiten bideoak eta guzti hori, Bueno. Oantxe honegin. Den ez jan, jan dena, total zertarako gorre behar dugu, ez? Eta, gu igual ja alde ingo dugu, porque ya está. Autoridadeak eratzen dira hemen, ja ez Autoridadeak eta ja bagoa. Bueno, mil esker, Beste bat arte. Bueno. Aio. Venga, segi, eskertik jun behar dugu, feldespako. Bueno, adio. Bueno, uste dut hortik dala, bai, hola, xe. Uste dezu.